Kaixo, gaur zenbaki osoak batzen eta kentzen ikasiko dugu. Kasu honetan, hasiko gara bi zenbakirekin kasu guztiak aztertzen, bai? Hemendik hasiko gara. Horretarako, pentsatu behar duzue plusak eta minusak zerbait adierazten dutela. Adibidez, dirua. Orduan, minus daukagunean zenbaki baten aurrean, erlazionatu behar dugu dirua gastatzen ari garela. Eta plusa daukagunean, dirua irabazten. Orduan, saiatuko gara, eragiketa hauek egiten, hau aplikatzen. Beraz, adibidez, 2 euro gastatzen ditut, eta gero 3 irabazten ditut. Beraz, zenbat euro ditut? Kasu honetan, lehenengo 2 euro gastatu ditudanez, eta gero 3 irabazi, momentu honetan euro bat izango dut. Beraz, plus bat edukiko dut. Hurrengoan, gastatzen ditut lehenengo 2 euro, eta gero beste 3. Beraz, azkenean gastatu ditut 5 euro. Hurrengoan, lehenengo irabazten ditut 2 euro, eta gero gastatzen ditut 3. Gastatu ditut irabazi baino gehiago, beraz, gastatu dut bat gehiago nuena baino. Ezta, 2 euro nituen eta 3 gastatu egin ditut. Beraz, gastatu dut bat zor dut. Eta azkenengoan irabazten ditut 2 euro eta gero 3. Beraz, irabazi ditut 5 euro. Orain, hau ikusita, proposatzen dizuet erregela orokor bat idaztea, edo zerbaitetaz konturatu zareten edo ez. Eta erregela, benetako erregela orokorra, izango litzateke, adibidez, ikurrak berdinak direnean, zertaz konturatu zarete? Zenbakiak batu egiten direla, eta ikurra mantendu egiten dela. Bai? Hau da, ikurrak mantendu. Hau da, adibidez, bigarrenean, honetan, gastatu ditu 2 euro, gero 3 euro, bai? Beraz, gastatu ditu 5, egin dugu zenbakien batuketa eta ikurra mantendu. Eta amaierakoan, ere, irabazi ditu 2 euro, gero 3 euro. Beraz, ikurra mantendu egin dugu eta zenbakien arteko batuketa. Bai? Ikusten da? Handiago jarriko. Eta zer gertatzen da ikur desberdinak ditugunean? Ikur desberdinak direnean, zenbakien arteko tinketa egiten da, eta handienaren ikurra hartzen da. Hau da. Hor adibidean ikusi dugun moduan, lehenengoan jarri dugu plusaren, 3aren ikurra, 3 2 baino handiagoa denez, plus jarri dugu emaitzan. Eta egin dugu 3 bat, bai? Eta honetan, gauza bera, jarri dugu 3aren ikurra minus emaitzean, eta egin dugu zenbakien arteko. Orduan, orain, hurrengo ariketak, alboko ariketak egingo ditugu, erregela hauek aplikatzen, bai? Beraz, jartzen du, ikur berdinak dituzten zenbakiak batu egingo ditugula euren artean. Kasu honetan, ikur berdinak dutenak dira -1 eta -6. Beraz, batuko ditugu,
7, eta ikurra mantendu egingo dugu, minus. Eta bestea, plus 2 hori, bakarrik dagoenez, alboan kopiatzen dut. Eta orain, kasu honetan ikurrak desberdinak dituztenez, egiten dugu kenketa, zenbakien arteko kenketa, 7 ken 2, 5. Eta handienaren ikurra jarriko diogu. 7 da handiena, beraz, minus. Hau da, lehenengoaren emaitza. Jarraituko dugu, bigarrenean, -8 eta -1, euren artean batu egingo ditugu, eta geratzen da -9. Eta +3 alboan kopiatuko dugu. Kasu honetan, kenketa egin behar dugu, desberdinak direlako ikurrak. 9 ken 3, 6, eta ikurra handienena. 9aren ikurra jarriko diogu. -6 izango da emaitza. Hurrengoan, kasu honetan, ikur berdina dutenak dira +6 eta +2. Beraz, +8. -2 alboan kopiatuko dut. Eta desberdinak direnez ikurrak, kenketa eta handienaren ikurra jarriko dugu, hau da 6, eta ikurra izango da plus. Hurrengoan, zeintzuk batuko ditugu euren artean, -5 eta -4. Kasu honetan, -9. +3 kopiatuko dut alboan, eta emaitza izango da -6, bai, kenketa eta handienaren ikurra. Azkenengoan, +7 eta +3 euren artean batuko ditugu, +10 izango da, eta -5 alboan kopiatuko dut, kenketa 5 izango da, eta handienaren ikurra plus. Bueno, espero dut zuek laguntzea eta hau ulertzea, eta orain badakizue praktikatu. Gero arte!